Itzbatez, batez. Zer planteatzen dugu? Ba, hiru ataletan eta laburbilduz eta lehenengoa da lana eta e, hor planteatzen duguna lana banatu behar dela, orekatu behar dela. Mundu guztiak duela lan egiteko eskubidea eta ikusi behar ditugula zenolako neurriak hartzen ditugun mundu guztiak egin dezan lana, aukera alki lan egiteko. Horretarako ez bakarri lana banatu, orduak gutxitu, baita ere orekatu soldatak. Inuiz estadia izan bat amabi proportzioa, baino handiagoa. Bigarren atalean, etxe bizitzari dago mundu guztiak du etxe bizitza izateko eskubidea. Eta horretarako neurriak ipiniko ditugu. Eta honezkero, horrengo sistema neoliberal honetan gaizki diren gauzak konpontzeko, bien bitarteko neurriak proposatzen ditugu, esate baterako, etxe bide bezalako erakundea, erakunde publikoa eta soziala izatea, eta beraien bidez erraztea pertsonei, alokairu sozial baten bidez, bizidadin beraren etxean, naiz eta jabegoa galdu. Eta irugarren arloa noski politika sozialak. Politika sozialetan ziurtatu behar dugu, aulak eta menpekoak izango direla babestuak gizartean, ...sektore, publiko, indartsu eta solidario bat daukagulako. Dugu momentu honetan dagoen e, fiskalitate mota... ...aridala e, errasten e, etxeak erostea. Eta hori errastu egiten da fiskalki... ...eta aldiz grabatu egiten da, oztopatu egiten da alokairuak egitea. Eta uste dugu inbertitu behar dela neurri hori. Hau da, errastu behar dela alokairuak egitea... ...eta beti ere kontuan izan da alokairu sozialak izan behar direla... bereziki gazteei begira eta aldiz erreztasun mm, errestasun horiek ez direla bideratu behar etxeak erosteko jabegoan. Eh? Oroar, Europan dagoen joera segitzeko. Beste alde batetik, e, gure konpromisoa da, neurriak ipintzea, erakundeek baliabide nahikoak esan ditzaten, baliabide finanziero esan ditzaten, asistentzia soziala izateko epe ertain batean, guk muga ipintzen dugu imila eta amazirako, la urteko epean, asistentzia sozial unibertsala egon dadin herri e, honetan. Hau da, hain zuzen ere, gehien behar dutenek, babesa izan dezaten, eta menpekotasuna duten horiek, e, argi eukidezaten, sektore publiko indartzu bat eukiko dugula, beraiek babesteko. E? Aulak eta menpekoak ez direla babesgabe egongo. Hori, guretzat, funtsesko neurria da.